Abenduaren 17an 55 urte beteko zituen Iñigo Muguruzak, eta hori gogora ekartzeko, bera ibilitako musika taldeak batu dira hemen kafe antzokian zuzeneko berezi bat eskaintzeko. Datorren erreportajean bertan bizitakoa ikusteko aukera izango duzue. Kaki Arkarazo kortaturekin hasi zuen bere harremana Muguruzatarrekin, aurretik ezagutzen ziren, baino diskoa grabatzeaz gain kortaturekin ere arik izan zen zuzenean, eta hortik aurrera Iñigo Muguruzarekin eta Bizerdinekin ere, baina Iñigorekin urte luzez irauntzuen amistadea eta lan kontuetan grabaketa anitz egindakoa berarekin, ez? Bai, igual deigarrigoa da beti Ferminek eraman duen karrera artistiko batik eta paraleloki Iñigokin aparte eta artistikoki beste bide bat bezala iriki genuen, eta Iñigo beti deitzen zidan eta elkarrekin egoten ginean proiektu oro beak irikitzen zuen beti izan gauza berriak egiten, eta gerora kontuatu naiz, pentsatzen pixka bat, beste inorekin baino diska gehiago egin ditu dela bearekin. Kaki, Iñigo eta Fermin elkartu ziren neugorriak osatzeko, eta Herrera Mantxako kontzertuari begira hor sartu zinen bajua jotzen. Nola izan zen kontaktoa, nola sartu zinen, eta ze bizipen bizi izan zen dituen hauen ondoan? Hori da, zuk esan bezala lehenengo diskoa hiruron artean intzuten, Fermin, Kaki eta Iñigok. Eta ja lehenengo kontzertua inbestutenean, deitu zidaten nahi. Bai, Iñigoren kulpa izan zen ni taldea sartzearena, ze behin egun dela handengo gaztetxean kontzertu batian, aipatu niren, bajista bat berri zen ezkero nahi deitzeko, eta momentu hori iritsi zanean, gogoratu zen, da deitu zidaten, da hola hasi zen abentura. Eta gero gira pila bat, eta diskoak, eta historia guztia, ez. Zuretzako ere musikalki neugorrian parte hartzea iriki zuen pixka zure musika parametroak, ez? Kulpak izan zuen hor Red Hot Chili Peppers taldeak. Ferminek pasazizkian kaset pare bat. Eta talde horrek bai elkartzen zituela pixkat gure bi munduak, ez? Rollo funkia eta mestizakea eta aldi berian gogorra, ez? Eta hori izan zen pixkat zugia elkartu gintuen. Urte batzuk eta gero berriz ere neugorriak hotza gainean, NG Brigada Peligro bezala deituta gaur, Iñigo gabe, baina Iñigorekin batera, ez? Bueno, izan genitun zalantzak, proposamena eta idea eta sortu zenean, eta Fermine, beha ere oso unkituta zegoen berean naia noski, zendu zelako eta oso gaizki zegoen bera, eta berak etzekin oso ondo, nondi jo, konbidatuak ekarri, Iñigoren utxunduan nola bete, apustu handia zen gu neguren kantuak berriz egitea, eta orduan begira esan nion, oazen egitea set bat
ez negu horrekena, bezik gurea. Eta nabari dadila inigo falta dara. Eta beha ez dagoela, eta gurea lalau, eta gu egiten degula omenaldi bat, o kantu horien berzio bat, inungo komplejurik gabe, beste berzio batzuk. Osea, ez kopiatuz edo iritsi nahi izan ez guk egin genuen hartara. Hori ezinezkoa da, inigo ez dago. Inigo Muguruzaren azken egitasmoa 3 leike izan zen. Bertan Indixabak taldekoan eta Paulak jotze zuten, eta banda osoa aritu ziren agertokian. Inigo rock radikal garaitan hasi zen Kortaturekin, Eugorriak etorri zen gero, Delirium Tremens zen, eta baita ere Josier Pion batez ere, eta Lurrarekin igual giro akustikoago izan ziren, ez? Beste Inigoren beste alde horietako batez? Bai, egon ginen ikustu taldea aktiboan hola potente 5 urte eta 3 lan kaleratu genituen. Nik uste dut berak nahi izan zuela proiektu akustiko bat egin, pixka bat bossa nova, reggaea eta hola world music bezala deitzen den hori, eta hori egin zuela, Lurran. Aipatu dugu musikari ausarti izan dela beti, buruan izan duena egiteko lotsarik eta ausardia askorekin beti, ez? Ezagutu nuen 15 urterekin eta nintzen oso kontzienteren nortzen, baina orain ikusita bere ibilbidea iruditzen zait musikari bat ere konplejorik eduki ez duena, nahi duena egiteko nahi duenarekin. Bueno, eta gaur berriz ere, Inigoa baina Lurra ere, agertoki gainean momentu polit batean, ez? Bai, oso polita izango da, nire ustez, bere falta sumatuko dugu, eta nik daukat gogoa gozatzeko eta berari omenaldia egiteko. Ikusezina bainaiz, baikara. Delirium Tremens taldeko Andoni dugu ondoan, beraiek ere Inigo Muguruza izan zuten taldean, gitarra jotzaile bezala sartu zen, lehenengo diskoa ja grabatu eta gero, eta beraiekin ibili izan taldearen bukaera arte. Nola izan zen Inigorekin kontaktua Delirium Tremens taldean sartzeko? Oso gustoko zekaon Inigo gitarrista moduan, basekoan asmoa gitarrista bat denporiakin igual hartzeko, enteratzakuan Kortatu lagatzea hasiko dela, behin topen gendun eta galdetu ginen Inigo, engatik, animatzea, bai. Hasi de simple. Inigo bajua jotzezun Kortatu, baina zuek ezagutzen zenuten ja bere gitarra soinua, ez? Bai, noski, jotezuan kanta bat aiekako veteranoak, Kortatuko kolpez-kolpe diskoan uste, bai. Eta nire lehenengotik flipau zian, kantori entzunanean, ostia, erra gitarra zuek, tío, como mola. Eta gero denporakin konturatu Inigo sola eta guzak, eta hortik aurrea, sin más, lo vuelta mangabe. Delirium Tremens, ez dakit zenbat urte eta gero, berriz ere agertoki gainean eta kausa on eta polit batengatik, ez? Bai, polit bat etxi, pena da horretxe esatia, baina bueno, mehasi dugu ere, gure aldetik ere omenaldi bitxo bat etxi eta guzak, eta jai hontan sartzea eta horretxoa eta gure zet, eta amena hotia. Nola izan diren soiluak, nola kendu dituzue erdoil horiek? 28 urte jo gabe, nik gutxi gitarra, bestia gutxi bajua eta bestia baterisa, tululu. Eta, bueno, igartzen da, ez? Hasiera baten betzat igartzen. Ja, azkenian oso gustora gauden eta motiboetat animoetat bai.
Sergio Patxuko Inigorekin batera Jose Ripiau musika egitasmoa egin zuten eta horrekin batera musikalki Euskal Herrira ritmo berriak etorri ziren, ez? Bai, nik uste dut, berak egon zen Latinoamerikan eta hori, eta Kuban eta Costa Rican eta, justo negu gorrian garaian ja bukatzerakoan. Eta bere proiektu propioa edo zerbait egin nahi zuen, eta ez dakit arriesgatu zuen pilo bat, ez? Porque jende hasieran farrez egiten zuen, guiro eta bombo, ez? Aurrera lehenengo diska izan zen pixka bat experimental, baina ja bigarren edo hirugarren edo laugarren diska ja lasaiagoa egin genituen diskak, ez? Esaten zuen Paranoia edo Color Humano eta Jose Ripiau pixka bat hasi ziren pixka bat mestizaje, ez? Bai Euskal Herrian, bai Katalunian, bai Espainiako estatuan, ez? Pixka bat. Orain horren moda dauden kumbiak eta erritmo beroak, ja berak ikusi zituen ja urte batzuk atzera. Bai, Iñikoak ez zeukana pixka bat beti aurrera joaten zena, irakurtzen zuen pilo bat eta azkenean berak ikusi duen pixka bat etorkizuna edo hola, berak Jose Ripiauren taldean pixka bat erreflejatu egin zuen. Tenk izenaren azpian, arituko zarete gaur gauen ere musikari batzuk, tartean Beti Mugan taldeko Martxel eta Xabi, Santi eta zu, eta gogoratu behar da, bai Martxel Mariskal eta bai Xabi, aritu zirela Inigorekin desban izeneko musika egitasmo batean, kortatu sortu baino lehen. Bai, aspalduko lagunak dira, eta lehenengo pausuak elkarrekin eman zituzten, eta justo kasualitatez orain dela hilabete pare batzuk hasi ginen movida honekin eta zitzen nahiko aproposa. Beraz, Inigoren musikaren hastapenak asko pentsatute kortatu izan zirela, baina horretik ere aritu zen gauzak egiten, ez? Bai. Gainera Inigoren beti unibersoa oso zabala izan zen ja hasieratik, ez gero egin zituen beste proiektu batzuekin. Eta bai ematen du hildo bat jarraitzen zuen beti, oso melomono zan eta musika asko entzun eta egiten zuen ere eta bai. Ondoren, Sagarroi taldearen txanda izan zen. Miren Gaztañaga gidari, taldetik pasa ziren 3 bateria joleek hartu zuten parte kantuetan. 100 metrotako begira gelditzen den. 100 metrotako begira gelditzen den. Balearen hortzak ikustea erraietatik behar bada ere marrazoak
Deskontrol taldeko lagunak Ferminekin batera pikete lerroa egitasmoa osatu zuten kortaturen kantuak eszenatokira eramateko berriz, beti ere momentu espezialetan, eta gaur horietako bat da, ez? Bai, gaur egun espeziala da. Bueno, bakitzu segaitik den egun gaurko eguna, eta bueno, Ferminek bialuzkun gurekin nahizagoela jotzia, kortaturen kantu horreik, guretzako hori bada, eskerrak ematia berari, ez? Olako egunak izaten die politxena zentzu baten, ez? Porque urbiltzen da jende asko, elkartzen gara danok. Kortatu ezinbestean erreferentzi zuzen bat izan zen, Deskontrol taldea egiterako orduan, 80ko hamarkadako beste talde batzuekin batera, ez? Bueno, beti egon da bertan. Ni gauzat esateko Inigon basu soinua etzako izan da Euskal Herrian honetarikoa. Eta horrekin geratzen naiz. Pertsonalki ez nauen ezautu, baina bueno, bere basuen soinua eta berak indako lan guztiak eta hemen dauz, eta bueno, eta inor ez da azten, barruen okitzen bagau, eta haupa Inigo eta gora. Eta kantua dioen bezala, Elarinen frente beti. Hori bai, beti. Aldan haini hementzat, hemen egongo gaituk eta aurrera. Su, atrapatu arte, ni urtez, badarik atua.